Arratsaldeon, Xabier Aranburu naiz eta Ibargure naiz eta 6C atasari buruzko bideo aurkezten dizut. Atasa hau eduki digitalaren sorrerari buruzkoa da. Atasa honetan adibidez desberdinak erakutsiko ditut, eduki digitalak nola sortu adimen artifiziala erabiliz. Erabiliko ditudan erramientak tetan, prontean beti saiatu behar gara alden testu argien, motzen eta hitz klabeak erabiltzeko nahi duguna lortu ahal izateko. Erabiliko ditut batez ere bi motatako erramientak. Bat izango da Canva eta beste bat izango da adibidez ChatGPT. Bertan, pintxan perimetrikoari buruzko zenbait, aurkezpen, nola informazioa nola aurkitu, irudien bitartez eta testuaren bitartez. Eta horretaratko lehendabizi Canvara joango naiz. Canvan, hemen daukat aurkezpen bat, bertan, pintxan perimetrikoari buruz, arituko naizelarik. Lehendabizi, hasiko naiz, saiatuko naiz irudi bat aurkitzen. Eta horretarako multimediara joango naiz. Eta multimedian joango naiz prontera eta prontean jasango dut, nahi du da pintxan perimetrikoari buruzko erakusten didan argazki bat nahi dut. Eta hemen guztira, lau argazki erakusten dizkit, eta bertan, hiruretan, pintxan perimetroko batek duen itxura erakusten dit. Baina ni nahiko nuke langile batek pintxan perimetrikoaren bitartez nola neurtzen duen irudi bat. Langile bat pintxan perimetrikoaren bitartez neurketak nola egiten dituen argazki bat nahi dut. Jarri niezaiokeen marrazki bat, baina nik argazki bat nahi dut. Lehenengo orrialdean sartu ahal izateko. Eta hemen ikusten ditugu, lau irudi agertzen zaizkit. Erabiliko dut, gehien guztokoen dudana, adibidez, ikusten duzue, nola kable batetan, nola gure operariak neurketa egiten duen. Eta gero, bigarrenean, testu bat jarriko dugu. Eta bertan, nola neurtu pintxan perimetrikoaren bitartez, informazioa nahiko nuke. Eta horretarako, joaten naiz testura. Eta adimen artifizialaren bitartez informazioa lortu nahi badut, eskritura magikoara joaten naiz. Eta bertako prontean, honako jartzen dut. Kaixo, instalazio, esaten dut zein da nire rola, instalazio elektrotekniko
eta automatiko irakaslea naiz. Eta nahiko nuke esplikatuko bazenit zertarako erabiltzen den pintzan perimetrikoa aurkezpen batetan sartu ahal izateko. Esaten diot, zertarako nahi duan testu hau edo eta horretaz gain, zer ikasle motentzat joango den aurkezpen bat esango diot. Aurkezpen hau, elektrizitateko oinarrizko jakintzak dituzten ikasleentzat bideratuta dago. Eta, ematen diot, ze esplikazio nahi dudan, eta hemen daukagu testua. Esaten digute, pintxan perimetrikoa zertarako erabiltzen den, zer neurtu dezakegun berarekin, tresna honek korronte alterno eta zuzena neurtzeko erabiltzen dugu, baita zertarako izaten den erabilgarria elektrizitate munduan, adibidez mantenua egin ahal izateko, oso tresna erabilgarria dela, eta abar. Eta bigarren diapositiba batetan sartzen dut. Eta, gero, ChatGPT erabiliko dut, horretaz. ChatGPT erabiliko dut, eta ChatGPT beren bitartez, saiatuko naiz aurkezpen baten materiala lortzea. Eta horretarako esaten diot, promptean, instalazio elektrotekniko nire errola esaten diot, automatiko ziklo erdi mailako zikloko irakaslea naiz, nire rola hori dek. Eta, nahiko nuke, lau diapositibaz, hiru diapositiba, igual hobeto. Hiru diapositibaz, osaturiko aurkezpen bat nahi dut sortzea. Pintxan perimetrikoari buruzko, aurkezpen bat nahi dut sortzea. Sortu. Lehenengo diapositiban, pintxan perimetrikoaren irudi bat nahi dut. Irudi bat nahi dut.
bai, esaten diot aurkitzeko, eta denbora bat behar du, eta hor agertzen zait irudia, lehenengo diapositiban bai irudia eta bai zer den pintxan perimetrikoa definitzen dit, zein den bere erabileraren abantaila polimetroarekin alderatuta, eta zein funtzioz osaturi dago. Bigarren diapositiban, pixka bat, nola funtzionatzen duen deskribatzen dit. Bai? Eta nola egiten diren, nola egingo diren, bai korronte zuzeneko eta bai korronte alternoko neurketak. Eta hirugarren diapositiban, pixka bat, bera erabiltzerakoan, zer segurtasun neurri jarraitu behar ditugun deskribatzen dit. Bai? Besterik gabe, Xabier Aranburu naiz eta hurrengo arte.